Bueno, atxaldeon, ez dakit nik, ez dizue txapa luzea sartuko, ekarri dizuet gainera zera bat, txuleta bat, itzaldi bat eman nuelako horren dela urte bete gai hontaz zean Azpeitian, errausketa eta eredu soziala, normalki ez degulako hitz egiten kontu hortaz, haige hitz egiten osasunaz, gauza askotaz, baino ez hainbeste eredu sozialaz. Hemen badaude gehiago, eh? Zeak, hau ekar. Beste burruta. Beraz, saietuko naiz, lata ez ematen, ze batez ere nire aurreneko helburua da zuei eskerrak ematea. Ikusita hemen gazte jende bat lanian eta sinistuta olako zerbait lortu litzekela, hau da errauste planta bat gelditu litzekela eta gelditu behar dela. Eta ikustea jende hori ez dakit, borrokarako, baino lan egiteko eta resistitzeko prest, ba ni egia esan iruditzen zaite oso emozionante da, talde hortatik ni nator Hernani Zero Zaborren kide bat bezala komentatzea guk taldean hitz egin ditugun gauzak, guk askotan elkarrekin komentatu ditugunak eta hondakinen gatazka honetan ikasi ditugunak. Eredu soziala dena da. Esate baterako, eta hori salatu behar da, ezin zuek babestu alizatea Ebizaparrada batean horko arkupetan, eta erantzutea hemengo Gipuzkoako autoridadek zuen da denon diruakin bizidianak esatea hor ezin dezutela babestu, hori da eredu sozial injusto baten erakusgarria, eta hori hasteko nahi dut salatu, ez dagoelako eskubiderik hortarako. Ez dagoen bezala eskubiderik, egin genuenean guk martxa bat, hemengo batzuk joan zineten, erraustegia egin nahi duten zero gunera, eta ez dago eskubiderik guri barne sailetik esateko, kontu zibiltzeko, ez pasatzeko esia, eta ez okurritu reiteko eremu pribatu batean sartzea. Barkatu, eremu pribatu bat zuek, beraz gure botoekin eta gure zergekin bizizaretenok erosi duzuen terreno bat espropiatuz bere jabe pribatuei, nola esango duzu hori dela eremu pribatu bat. Hau da, kosteak sozializatu, perdidak sozializatu, eta etekinak privatizatu. Hori da, zuek ondo esan duzuen bezala, Occupy Wall Street bezala, Nui Debuten edo 15 hemen aldarrikatu eta salatu dena. 2008ko krisi honetatik denok ikasten ari garena, tamalez. Ez dakit, nire adineko jende bat behintzat gaude oso kritiko eta oso autokritiko. Sentitzen dugulako kaneloaren egin dugula azkeneko 30 urteotan. Ibili gara aldarrik apain batzuen bila, ustez gauza batzu lortuko genituela, eta bitartean haiek ostu indigute, baina kriston lapurreta indigute eta utzi digute kriston zorpila. Eta orain hemen erraustegiarekin planteatzen dena, berdina da berriz ere. Da, berriz ere lapurreta handi bat guri utziz, eta guri zuei, zuek gu baino bizitzak urte gehiago dauzkatzue, zuei eta zuen ondorengoa utziz zorrak, eta utziz pozoia. Hori da, ikasi duguna. Orduan, pixka bat, hemen gidoia segitzeko esango izuet, gu ere, Hernanin Zero Zaborreko jendea, hasi ginen NIMBY batzuk bezala. NIMBY badakizu zer den, not in my backyard. Ez nire jardinean, nire baratzan. Orduan, gu ere ez ginen asko espabilatu erraustegia egin zutenean Bizkaian, Zabalgarbin, eta Zabalgarbiko erraustegia planeatu zuen gizona, da berdina Txingudiko erraustegia planteatu zuena. Eta da berdina Zubietako erraustegia planteatu duena. Eta da berdina ingurumen sailburu orde izan zena. Eta da berdina bidaltzen dituena Seseñakoak bezalako kubiertak, neumatikoak erretzera, hemen bertan, Donostian, Rezolan, Añorgan. Eta da, berdina orain berriz demostratu ondoren Gipuzkoan posible dela erraustu gabe asko zobeto gestionatzea hondakinak, hori da planifikatzen dituenak gauza hauek. Arek egin zuen Bizkaian, gu ez ginen asko enteratu, gu ere NIMBY-ak ginelako,
baina ikasi dugu zerbait. Eta ikasi dugu, bazkenean, baliatzen direla gure ezjakintasunaz. Alde batetik, baliatzen dira ez dakigula ezer hondakinetaz. Guri esaten digu, esaten zigun, Bizkaiko alkate famoso batek, medikua zen da hiltzen, ez dago ondo hildako ez gaizki hitz egitea, baina esaten zuen ere gerderaz. Usted no se preocupe de la basura, deme a mi la bolsa que yo me encargo de todo. Hori mediku bat zen, gizona. Hori da, engainu bat. Bolsa hori ez da desagertzen. Hori lurpean sartuta ere ez da desagertzen da, alfombran azpian sartuta gutxiago desagertzen da. Beraz, borroka hontan ikasi dugu, zer den hondakina. Eta hondakina dira, giza aktibidadeak mundu hontan mugitzen duen baliabide guztien 90% hondakina dira. Hori Alfonso del Val adituak esplikatu zigun. Beraz, guk mugitzen ditugu 100 tona lur, egur, nahi duzuena, ikatz, material, eta 110 baino gutxio aprobetsatzen dugu. Beste 80 zerbait egin behar dugu, hondakin horiekin. Beraz, denon problema den hori bihurtzea negozio, hori da planteamentua orain arte egin dena eta egiten saiatu direna. Adibide bat daukazue Uralitarekin. Uralita esaten nahi baita, orain esaten dutenean amiantoa, badirudi oso gauza txarra dela amiantoa. Baina, barkatu, amiantoa ez da, amiantoa, amiantoa da Uralita. Zuek txabola guztietan ikusi duzuen Uralita hori. Eta edozeinek esaten zizun, ez ibili tela jartzen, tela garestiagoa dek, zailagoa dek, pixu gehiago dik, jartzak Uralita eta aztu ahi. Eta hasi garenean gu ikasten zer gertatzen den Uralitakin eta amiantoakin, ordua jakin dugu, ja, 1925 dokumentatuta zegoela Uralitak kantzerra sortzen zuela, amiantoak kantzerra sortzen zuela. Beraz, hori dena ikasi behar izan dugu. Zer gaiago ikasi dugu hondakinekin? Ikasi dugu, gure hondakinak konpondu nahi ditugula urrutira bialduz. Esate baterako, esaten digute, kanbiatu ordenadore hori azkar, kanbiatu zure sistema informatikoak azkar, kanbiatu zure tresnak azkar, eta gero horiek bidaliko ditugu hirugarren mundura, bakizue, belz giza joiek, ez? Hori laguntzera. Eta ara bialtzen ditugu, eta haiek egiten dituzte, guk egin nahi ez ditugun sasi birziklaketa lanak. Beraz, egiten ditugu urrutiratu geografiaz, eta egiten ditugu urrutiratu kronologian edo denboran. Horren dela gutxi, Frantzian hor Bretainian, arkitu genuen kartel bat, Euskaldun diseinatzaile batek egina, eta han agertzen zen, zenbat tardatzen duten gauzak desegiten. Eta hasten zara, eta komuneko papera, 2-4 aste, organikoak, hondakin organikoak, 1-5 hilabete, ja, kartoi kontu eta ja, biodegradable gogorxagoak, 14 hilabete, bestiak 13 urte, latak 40 urte, plastiko batzuk ez dira sekula da desagertzen edo 100 urte behar dituzte, bueno, hemen ikusten dut pardelak, hain anodinoa diran pardeloiek, behar dituzte 100-150 urte, bueno, arkitu dugu sistema oso on bat, hemendik 1000 urtera, etorriko diren jendeak jakin dezaten zen azkarriak ginen guk eta ze opari utzi diegun. Gero, sistema oso abila da guri alako txorinbalo batzuk jartzen. Esate baterako, gure hondakina gorrotatzen. Hemen jarri dizuet, Eusko Alderdi Jeltzaleak banatu zuen paper edo pegatina intoksikatzaile bat. Eta zan, atezateko poste baten ondoan arratoia handi bat. Ze badirudi Hernanin da Usurbilen da arratoiak zuen herri eta baina handiagoak diela. Bi minutu pentsatzen baldin baduzue, kontuatuko zarete, poste batean hondakinak baldin badaude 5 orduz, improbableagoa dela hor arratoiak ibiltzea, hemen ikusten dituzuen kontainer fantastiko txupigoa joietan baino, horiek eguna pasatzen dituzte hemen. Eta hala ere, Gipuzkoa erdiak sinistu du Usurbilen eta Hernanin arratoiak daudela. Hernanin atezatekoa jartzeakoan, niri etxeko handerak esaten zieten, Usurbil zailen oderratak. Barkatu, ni aginagoan, Usurbilgoa, handik nator. Etorri nirekin bihar goizian autobusian, da eakutsiko izut, edo. Baina hori ere lortzen dute. Eta gero,
honekin lotzen da, nire ustez, zuek gazteek daukazuen problema handi bat. Langile prekarioak bihurtu nahi gaituzte, baina burgesen kontsumo ametsekin. Ikusi ditugunean guk Gipuzkoan balkoietan zintzilik, normalean gaina barrio pobrenetan, bilatan ez di hainbeste bolsa ikusi. Baina barrio gubezelako jende obreroetan, ikusi dituzunean basura poltsa zintzilik, esaten duzu, ez da posible, hauek gu gean baino astoago tratatu nahi gaituzte. Osea, ez daukagu bizitzeko errestasunik, eta okurritzen zaigun posibilitate bakarra protesta egiteko da, nahi degunean basura ateatzeko eskubidea. Lasarten esate baterako, nik Lasarten lan egiten dut, han inok ez du errespetatzen ordutegi, eta kontainerra jartzen dute, ze ordutatik ze ordutara eta behar den ondakina. Bueno, olako gauzak ikasi ditugu. Igual rolla handia sartzen naiz, eta ez dakit merezi unu esko hendik. Labur biltzen saiatuko naiz. Bai. Bueno, Alfonso del Valekin ikasi genuen beste gauza bat zen. Gauza oso simplea eta segurena ingenieritza ikasi duten jendea kontuatuko da, baina gu ez ginen, ohartu. Azkenean, erreruak dana konpondu nahi du burnilakin, arotzak, egurrakin. Eta hemen, ba, enpresa batzuk daude espezializatuak labeetan. Labeetan eta kalderetan. Orduan, nuklearrak, petroleo energiak, petroleo konpainiak, zementoa, hondakina, azkenean korporazio beak dira mugitzen dutenak. Baina eske, aktibidade berarekin nahi dute konpondu. Labea egitea da asuntua, eta lapiko handiak egitea. Ez da kasualidadea, eta hori ez da aipatzen, Zabalgarbi enpresaren 140%a da Lemoizko oparia utzi zigun Sener ingenieritza enpresarena. Orduan, ez da kasualidadea, Europan txapeldunak direnak erraustegietan frantsesak izatea. Nun azkenean alderdi komunistare ez dan atrebitu urte luzez kritikatzea zentral nuklearrak. Gertatu den arte Fukushima eta frantsesasko akojonatzen hasi diren arte. Ze gertatuko zaigu Burdeos atariko zentral nuklear batean olako matxula gertatu ezkio. Ordan, konpainia berak dira. Hemen erraustegia egin nahiko dutenak dira edo FCC edo ACS, Florentinorena. Eta hoiek berak dira kriston porrua sartzen dutenak. Kastorreko negozio horrekin, bakizue hor Tarragonan saldu ziguten espainolei, kriston inventua, gasa akumulatzeko sartuko dugu agortutako mina batean, beraz, agortutako petroleo leku batean. Abisatu zieten, hor izango dira lurrikarak. Ez zuten kasuek egin, baina gainera jarri zuten klausula bat hemengo jefek, oraingo jefek, hemengo inzineradorekin jarri zuten berdina. Eta da, gauza gaizki joan edo ondo joan, bankuak berdin kobratuko du. Gehi, indemnizazioak. Total, orain, Kastorren ezin da gasik eduki, eta gainera, nola ezin da neuki, espainol guztiok, komila tartean barkatuko jazue, pagatu behar diogu Florentin hori, 2.500.000.000 euro, berri. Beraz, hoiek dira, errauste plantea egin nahi dutenak. Eta hoiek funtzionatzen dute, ba, zerbitzu publikoaren kudeaketan ari direlako. Zerbitzu publiko privatizatuen kudeaketan. Ez, da, ja, segitu guet, gidei gara. Orduan, lehen esaten izuena, hemen jarri dizuet zera bat, beste argazki bat, eta hau da, Mallorcako eremu itxusi bat, Mallorcan sartu zieten, hemen sartu nahi diguten antzeko errauste planta bat. Horregatik bukatu zuen kartzelan, Jaume Matasek. Eta, zein da asuntua? Zuk atezateko egin eta 180 bildu, edo 120 bakarrik txukun bildu, berdin-berdin da, berdin-berdin pagatu behar duzu. Hemen daukazue, errauste planta horren inguruko bertedero gigantea Mallorcakoa. Bueno, guk ondakinen kudeaketan pixka bat hasi garenean, atezatekoak indala eta beste gauzakin, kontuatu gara, soluzio merkeak badaudela. Hau da, nola da posible, esate bat argoa hemen jarri dutan argazki hau da, okarrez palimanago, orenda ingoa.
Hau da Gipuzkoako lehendabiziko zero zabor herri txikia. Hauek txabola txikietan soluzionatzen dute, eta haidia ba, 50 kilo baino gutxiago botatzen errefusetan. Hau da soluzio bat, edo bestea da, lehen ikusi dugun diapositiba hori bezalakoak. Kriston planta eta 30 urtetarako zorpetzea. Gai hontan dagoen beste osagai bat da, eztabaidan edo talka egiten dutela, teknologi simpleak versus teknologi komplexu zentralizatuak. Hemen daukazuen argazki hortan, hor dago Zabalgarbiko eremua. Ohartzen baldin bazarete, bista ni baino hobe izango ez, hor dago Zabalgarbi, eta atzean ikusten da Bilbo, mendiaren beste aldean. Baina Zabalgarbik dauka ondoan TMB bat. Beraz, TMB bat, tratamentu mekaniko biologiko egiteko planta bat, izan liteke guk, esate baterako, Hernani edo Usurbilen edo Oñatin, botatzen ditugun 50 kilo hoiek, estabilizatu eta hobeto deposito batean edo biltegi batean usteko, edo izan liteke Bizkaian zerbitzen duna, eta Araban zerbitzen duna, eta Baiona zerbitzen duna. Botatzen duzu, zabor guztia, esate baterako Donostikoa, nahaztuta, arek egiten ditu tratamentu atzuk, pixka bat bereizi eta batez ere humedadea kentzeko, organikoari kentzeko 180 daukan ura, eta beraz badaukazu, tonelada bat ez bakarrik erre, erre baino lehen lehortu, TMB-en, bueno, ja bi gastu egia jartzen. Gero daukazu hor eskubitan bioartigaz, bueno, hor ere beste tratamentu txiki bat egunga dugu. Gero badaukazu baitare kompostaje planta bat, nahizte esaten duen, hemengo funtzionario ohi zar batek ez daukagula noa botai konposta. Euskal Herrin, Nafarrorik ez dago, Arabarik ez dago, ez daukagu konpost. Ez dago de kriston pinudiak hemen lurrak gozez, ez da konpost beharrik. Baina gero, hor daukazue, eta hau, Bizkaiko Diputazioen argazkia da, bertedero de Artigas. Norbait baldin badoka duda, bertederoa behar direna ez dian, hor dago, bertedero de Artigas. Eta, teknologia simpleak versus teknologia komplexuak bezala, daukazuek krisiaren irtenbideari buruz ere, ze ikuspegi diferente daukagun korporazio handiek eta gu. Hemen dazkatzue, argazki txikian, haiek nahi dituzten kamioiak. Kamioi handia, robotizatua, kontainerra, eskubiko aldetik, sistema robotiko baten bidez, detektatu eta hartu eta ustutzen duna, edo daukazuek goian, hainbeste parre egin diguten sistema, eta da, dauzkatzue, langile batzuk hartzen dituztenak, kubuak banan-bana begiratzen dituztenak eta biltzen dituztenak. Eta orduan esaten digute, sistema hori txarra dela, baina eske, sistema horrekin guk lanpostua sortu ditzakegu. Eta lanpostu beharrean gaude. Aurrera joateko, oligarkiaren jugarren zangoa ez dizuet esplikatuko, Diario Askorena, hori berez esplikatuta dagota. Zuei egiten dizueten kasua ikusi besterik ez dago, baina, bueno, azkenen egin beharko dizue, agenda markatzen aizateta. Politikoak oligarkiaren indarrarekin mozkortzen direnean, eta hau klabe bat da Gipuzkoakoa ulertzeko. Begiratzen bali mauzue hor, ze gauza esan dian Gipuzkoan, los fuegos artificiales de la Semana Grande de Donostia emiten a la atmosfera más elementos contaminantes que una incineradora durante todo un año. Hau, esan publikoki, eta hau, horri alde instituzional batean jarri duen agintariak, nik kartzelan laburrego naiz, ez dut nahi inor kartzela jutia, baina hau egiteko eta esateko irresponsabilidad dunak, ez du eskubiderik etxe hortan agintzen egoteko. Eta ala egintzuten egin dela 6 urte, eta hor daude, ez dago eskubiderik. Zen eta azkenean lortzen nahi dian bakarra da, jendeak esatea, bueno, pero ahi hai un lio dela hostia, no? Pero claro, estos me dicen esto, aquellos me dicen lo otro, eta hori guk kontuatzen geha, tabernetan eta gure inguruan nola hitz egiten duen jendeak. Dena da denaren berdina, eta barkatu, dena ez da denaren berdina. Osea, zuk ezin dezu esan, hemen esan dezun astakeri hau. Eta horrela dihoaz urte asko pasatuz. Banoa bukatzea era. Klabeetako bat ate birakarietan dago. Ate birakariak, revolving doors, ate errotak esaten du berriak eta gustatzen zait, formula. Ate batetik sartuta bestetik
atera. Hau da, eskubiko argazkian daukazue, hirugarren hor, Antiaju Beltzakin, izan zen Euskadiko Ezkerratik ingurumen sailburu ordea. Etorri zen ingurumen gaia konpontzera neumatikoak errez enpresa pribatuak antolatuz. Tartean, Gipuzkoa eta Bizkaiko zementera nagusiekin, FCC-rekin eta barrekin. Ondoren, aurkitu dugu industria sailburu orde, eta hemen daukazue, eta tregua deklaratu zuen egunean, tregua definitua deklaratu zuen egunean, Estatu Batuetan frakina promozionatzeko bidai batean orduan lehendakari zen Patxi Lópezekin. Eta orain dator hori dena pasata gero, orain dator guri Gipuzkoako hondakinak planifikatzera. Joan den astean, asteazkenean atera da, atera du Foru Aldundiak, dokumentazioa, eta eman digu herritarroi hilabeteko epea iradokizunak edo reklamazioak sartzeko. Baina plana egina dago. Plana egina dago, 2000 garren urtea baino lehen gai hontan agintzen nahi dan personak egina. Eta hori bezala, gertatzen nahi da gauza guztietan. Ezkerretan daukazuena da, Jose Ignacio Zudaire, hau 2009an izan zen Zabalgarbiko nagusia. Baino lehenago Eusko Jaurlaritzan egona zain sailburu orde. Eta orain daukazue Petronorren kargu altu bat defenditzen. Orduan, hoien eskuetan gaude eta hoien eskuetan ez dugu egon behar. Osea, guk eskubidea daukagu Gipuzkoan hondakinak planifikatu ditzat talde batek nun egon behar duten agintariek, erakundek, baino herritarrok, adituek eta jende independenteak ez dugulako posibilitaterik, ez dugulako eskubiderik hemendik eta 2030 urte arteko hondakinak planifikatzeko modu ero eta burugabe hortan. Bukatze aldera, bada beste gauzatu oso mingarria Gipuzkoan, eta da, erabakitzeko ahalmenaren prostituzioa. Eta hau ere esan behar da, ze beti aurkitzen gera olako trampa batzuen aurrean. Hau da, nik ez daukat eskubiderik bozkatzeko, aber nahi diotan 50 kilo bialdu usurbili, ala 280. Eta hori aigea bozkatzen, Astigarragan, Azkoitin, Ordizin, mila lekutan. Eta ez daukagu eskubiderik. Ez daukagun bezala eskubiderik guk usurbili eta Lasarteri, edo gure buruari, edo gure ondorengoai, inposatzeko inzineradora bat, eta bozkatzeko bai ala ez, badagonean modua hori ebitatu gabe egiteko. Eta demostratuta dago, eta hori mundu guztia badaki. Hau da, Gipuzkoaren tamainako departamentu oso bat Italian, Treviso izenekoa, ari da funtzionatzen zero zabor eredu batekin, eta ari dira gu bezala, hau da, zero zabor eredetan bezala, 50 kilo, 60 kilorekin, eta posibilitateak bilatzen gutxiagotzeko hori. Horan, hori hola baldin bada, planteatzea, sinadura bilketak, hau Bergarakoa da. Hau da, Bergarako herritarrek eskubidea daukate, erabakitzeko, ea 50 kilo, ala 280 bialduko dituzten, orain epeleko biltegira, debagoienera, hau da, erabakitzeko eskubidearen prostituzioa. Hernanin, gauza bat ikasi duguna, eta hori hola, bide bat ez kontatzen dizuet, baina hori ere badaukazu igual reflexionatzeko, gure edadekoak ez gara igual oso adituak diskurso feministetan eta gauzotan, baina bai ikasi dugu, bueno, emakumetu daitezkela gure eztabaidak. Hemen jarri dut argazki bat Maialen Lujanbiok orena momentu batean erabakitzeko eskubide prostituitu hori dela eta filma bilketa bat izan zelako eskatuz ez jartzeko atezatekoa. Eta bazirudien kriston saltza geneukala herrian. Eta, bueno, jende bat ari ginen zerbait egin nahian eta emakumeak izan ziren, guri eman zigutenak, klabe bat, refleksionatzeko, ez dakit esageratzen dutan ala ez, baina gu behintzat ala sentitu eta aipatu du gure artean batzutan, refleksionatzeko eta razonatzeko beste modu batetaz. Hau da, bueno, pues egin dezagun froa, eman dezaiogun aukera bat gauzako beto egiteko moduari. Hartu zuten Maialen Lujanbio nolabait
lidergo edo nolabait aurpegi hori emateko, Maialenek nek egin zuen askatasun osoz, egin zuen bere manifestua, eskuak zenbat dezaken, nire ustez oraindik ere historiarako markauta gelditu da manifestu bat, eta guri balio izan duzion, eta bueno, hori ere uste du ikasi dugula. Oñatierren lezioa esan berrik ez dago. Esaera ez dakit Oñatierrena den, edo norka asmatu zen, baina beha jarri dute, eta Oñatierren lezio importantena ez da, noski mural hori. Da, inzineradoratik teorian gu baino asko zurrutiago egonta, hoiek eta Antzuolakoak Debagoienan, Angoian, egin dute apostu bat, eta egin dute denon alde, beren alde ere bai, baina gure alde ere bai. Eta hori ez diogu sekulan nahikoa eskertuko. Eta bukatzeko, ba, transizioa eta hondamendia, pues, hortaz zuek ni baino gehiago dakizue, hemen zaudeten gazteak, eta Rosano Erkolinik lehengo astean, oendala bi aste, erranin utzi zigun esaldi hoi, berriak publikatu zuena ez. Hemen denak hitz egiten dugu demokraziaz, baina demokraziak planteatzeko modu diferentea daude. Bata da gurea, beti gorako demokrazia, eta bestea da korporazio handien demokrazia, eta hori ez da demokrazia. Hori da korporazioen diktadura. Mila esker. Baina zuek itzein, eh? Talen esan bezala. Nik uste jende asko Gipuzkoan, eta bueno, Euskal Herrin ere emozionatzen dela zuek ikusita hemen. Ba badalako garaia zerbait egiteko. Nik uste, guk zero zabor inguruan eta hondakinen gai honen inguruan batez ere ez dira gazteak asko haserretuko, baina batez ere edade bateko jendea ibiligea. Eta, bueno, ulertzekoa da. Azkenean, etxean sukaldea manejatzen dunak ezagutzen du ondoena bere hondakinak. Eta ez da kasualitatea baita ere, ba, gai hortaz ere, aparte diario asko egunero ematen digulako etxearri jana, ba, emakumea itokatzen zaiela tamalez hori gestionatzea, gizona baino gehiago sukaldea beak edan baten dutelako. Alde horretatik ulertzekoa izan da gure aldetik gazteak gutxiago parte hartzea, baina ikusten dugu, bueno, hemen badagoela beste aire bat, beste mugimendua eta beste gogo bat eta eskertzen dugu. Ez, fuera. Eta hori, opa dizuet, azteko ondo pasatzia. Eta bigarrena, pues, bueno, bai, irautea. Irautea, bentsat zuen nahi duzuen arte, edo ikusten duzuen arte. Eta, bueno, ba, beste batzuk, igual ez gea etorriko hainbeste, ba, ez dakit, gauza bakoitza dugu bere formatoa, eta bere izakera, eta bere estiloa, eta bueno, baina horrek ez du esan nahi, hemen ez dagoen jende asko ez dagoela zuei begira eta zuekin, eta hori pentsatzen dut, ba, telefonoz bezala, sare sozialetan eta bestean kontuatuko zinatela. Eta haien mezua ere badakarkigu, ez gaur hori nabaritzen da, kalean. Osake alde horien aldetik, ba, mila eskertzen dut. Bueno, lehenbiziko galdera botatzeko, gero bestean hartu ditut, eta pixkat ditu edo aurruan abokatuena, ordu, zain jentek beti galdetzen duna da, eta ze ikusten zue? Behatzeko aukera do, odola do gaia, o du gode, o... Hoinik ez dakit. Nik uste, atzo oso onde ontzan hemen tabladuan hitz egin zuen aurkezlea, eta esan zuen, mezu bat gainera aspaldian bentsat entzun gabe geneukana. Hau da, jakintza zue egiten baldin badezue ere, guk ez degule txiko. Eta pixka bentsat guk Hernani Zero Zabor taldean eta beti hori, osea, hau momentu zaila da, baina momentu zailagoak ere bizizan ditugu. 2011an hauteskunden aurretik egiten hasi zian, lurra muitzen hasi zian, handago zulu haina. Eta etzan nalako mugimendu handirik ikusten. Orduan, egin behar ez dana eta gaizki gina dagona, gaizki gina dago.
horri aurre egin. Kreditu toksiko horiek eta suapak eta horiek debekatuta egon beharko luketela, eta hemen hori instituzioak hartzen dute, eta hartzen badin baduzue plan berria, berriz eroiak agertzen dira. Hori periodikoak publikatu dute gainera. Orduan, lortuko dala ez da? Ez dakit, baino, hasteko zeran, ainorgan jarri digutek kontuatu gabe. Baina horrez duzan nahi utzi behar degunik, betirako. Eta ez bakarrik jarri zuten, orain dela 2008an. 2015an, inor kontuatu gabe, permisoa zabaldu diote ainorgari zabor gehiago erretzeko, eta kendu dizkiote kontrolak. Ez da egia momentu bakoitzean kontrolatzen dutela. Ez da egia. Kontrol horiek, eta hori, berak aitortu hartzen dute, beren dokumentazioan urtero, kontrol horiek hiru hilabetetik behin edo sei hilabetetik behin edo urtean behin egiten ditu beraiek enpresa kontratatutako beste enpresa batek. Orduan, hori da situazioa. Orduan, injustoa dara, injustoa da. Beste asuntoa da, ze lortu liteken da zer ez. Nire ustez, Zubietakoa ez lortuko dugu ez egitea. Besta, areko. Neko saltza, ez? Badago hemen ambientia bestela ere. Bueno, mila esker txapa entzuteagatik. Mila esker Hernaniko kuadrillaren partetik. Gutzako kriston poza da zuek hemen ikustia, eta bueno, guk 6-7 urte da makizkigu gontan, da guk pasatu ditugu gure tristurak eta horren ikustea, ba, bueno, jende bat serio hartzen gai hau eta lanian, eta, bueno, pues, sekulako poza da, eta zuekin gaudela, behar dezueneako, pues, berdin kurasana ekartzeko goizean, edo taxixian edamateko podoloaren gana.